Hasiera emango diogu otsaileko osoko bilkura honetari, eta lehenengo puntua aurreko batzarreko akta onartzea da, ez dakit puntu honetan zerbait daukazu aipatzeko. Ados. Bale, bueno, onartutzat ematen dugu aurreko batzarreko akta. Pasatuko gara hortaz, bigarren puntura. Aurreko batzarrean erantzun ezin izan ziren galdera eskarien berri emon. Bueno, ba, dokumentuan aipatzen dena azalduko labur labur. Bueno, aipatzeko hainbat interbentzio egin ebazan. Batetik eskatu ebazan, bueno, aginpen batzuk, azkenean lapoari lotutako, trafiko azterketaren gainean. Eta, bueno, Zaindako bertan plenoan, jasotzen genuenean helaraziko zela eta, bueno, ba, heldu bezain laster helarazi zaie batzordekideei. Hortaz, bueno, ba, dokumentu hori badaukate ja. Bestetik, bigarrenik, bueno, batzuk herritasunak eskatzen dauz eraikinen garbiketarako azpikontratatutako enpresako langileak funtzionario bihurtzeko diharduzun azterketari buruz. Bueno, ba, hau ere bai, honekin lotuta, otsailaren 20ko gobernazio batzordean, landu zan gaia, bi norabidetan. Batetik, aipatu zan, ba, ja, ba, berez, langileekin adostutako azterketa hori, hau da, bideragarritasun azterketa hori, ba, bueno, aholkularitza juridikoak egin behar zuela ja, ba, epe labur baten, izan ere, ba, eman genuen urte eta erdiko epe hori, ba, bi hilabete barru helduko delako bete muga horretara, orduan, bueno, ba, denbora honetan espero dugu sasoiz egitea. Eta gainera, bueno, beharrezkoa da baita ere, izan ere, bueno, ba, Abando garbiketak enpresarekin kontratua azaroan bukatzen baita berez, badago aukera, prorrogatzeko, baina ikusirik, ba, zelako ibilbidea izan duen enpresa horrek, Sabaineko udalean, eta ikusita gainera pleno honek berak ere, aurrera atera dituen ebazpenak, ba, penalizazioak eta jartze aldera, ba, ulertzen dugu ez daukala, bueno, ba, logika gehiegirik prorroga baten sartzeko. Hortaz, bueno, aztertu behar dena da, bideragarritasun azterketa horren ondoren, ba, ber, ze aukera dagoen, zerbitzu hori publikoa egiteko ze baldintza dauden, eta, hori baloratu beharko litzateke, eta horren ondotik, ba, beharrezkoa balitz, ba, lizitazio bat atera beharko balitz ere bai, ba, bueno, ba, denbora horretan, bi hilabeteko epe horretan argi izan beharko genuke, bai, norantza batean edo bestean lan egiteko. Bai, hirugarrena, Alfredo Undarri trafikoari buruz, galdetzen dau zelan dabiltzan kamerak eta eskatzen dau martxan jarri daitezela. Bueno, pleno honen ondoren, urtarrilaren 28ko batzordean informatikaria etorri zen azalpenak ematera. Gaur egun Alfredo Gazineko, kameren instalazioa eta, badago, ondo ipinita, eta orain, bueno, softwarearekin, ba, azkenengo, lanketa falta dela, ia, martxan egoteko guztiz. Laugarrenik, udal langileen egungo baja portzentaiaren ganeko datuak ere eskatzen dauz. Urtarrilaren 28ko batzordean bai landu genuen, bueno, ba, apur bat ikusita, ba, legeak baimentzen duen, datu trasbasea, eta ikusita ere bai, ba, bueno, ba, denok, langileen egoeraren jarraipen egoki bat egiteko, ba, zeintzuk zein baldintzak, gobernazio batzordean bertan adostu genuen gero artean, ba, nola kudeatu informazio hau, eta, bueno, orduz geroztik ari gara termino horietan, informazioa elkartrukatzen. Eta bosgarrenik, Zeuseko garajeak hizpide eskatzen dau baloratu daitela euren egoera. Eta, bueno, honekin lotuta, ba, otsailaren 18an egin genuen, bilera berri bat Zurbitarteko bizilagunekin eta garajetako jabeekin. Bueno, bertan udal talde guztiok aukera izan genuen gure iritzia plazaratzeko eta jabeen galderak, erantzun eta iritzia jasotzeko, eta, bueno, ba, esan dugun, epe honetan hau dela egin dena. Eta gero, bestetik Mikel Garaizabal egindako galdera eskarietan, batetik aipatzen zaben Atxarteko harrobien gaian, ba, eskatzen zaben, erabiltzeko, INP enpresak egin eban aurreproiektua, pues, dagokion diru laguntza eskatzeko, urrian, bukatzen zela epe muga hori. Eta, bueno, ba, hemen, ba, aurrekoan. Baina esan lehenengo ildotik gogoratu behar dugu Garoñako udalak eta Euskal Herriko Unibertsitateak hitzarmen bat sinatuta daukagula Otxartoko Garoñan berreskurapenaren gaineko azterketa egiteko. Ba, hemen ari dira da egiten bilera desberdinak erakunde desberdinekin, pertsona desberdinekin, talde desberdinekin, eta orduan, ba aurre proiektu hau, azkenean zen, ba, bertako instalazioak eta desmantelatzeko erabat. Bueno, orduan, prozesu horren emaitzatik edatorrikoa da, ba, a ber, diru laguntza hori eskatu behar den termino horietan, eskatu behar den beste termino batzuetan. Bueno, prozesu berak emango du emaitza eta emaitza hori exekutatzea izan beharko litzateke, pues, Garoñako udalaren erantzukizuna. Eta bigarrenik bai, aipatu zen, eraikin politikako bi galdera batzuetan izandako arazoak. Eta, bueno, ba, plenoan bertan eman ziren azalpenak, zer, ba, momentu hartan gertatu zeneko, ba, arazoak azaldu ziren, eta zeintzuk izango ziren soluzioak, eta, bueno, ba, badaude konponduta arazo horiek. Eta, bueno, ba, horrek ziren, ba, aipatu ziren gaiak. Pasatuko gara hirugarren puntura, martxoaren 8ko adierazpena, eta, bueno, ba, batzorde buruak, Maialak irakurriko du. Arratsalde on. Martxoaren 8an, emakumeen nazioarteko egunean, emakumeen eta gizonen arteko berdintasun erreal eta eraginkorrarekin dugun konpromisoa irmoki berresten dugu. Printzipio demokratiko hori ukaezina da eta gizarte justu, aske eta kohesionatu baten funtsezko zutabea. Gaur, ahotsa irmo altxatzen dugu berdintasuna defendatzeko eta aldarrikatzeko, bere diskurtsoa zokoratzen eta zalantzan jartzen ari baita komunikabideetan, sare sozialetan eta modu kezkagarrian giza harremanetarako eguneroko espazioetan. Historian zehar, berdintasunaren aurrerapenen aurrean gertatu den bezala, mugimendu antifeminista baten goraldian gaude gaur egun, diskurtso erreakzionario eta misoginoetan adierazten dena. Narratiba horiek oinarrizko konkistak zalantzan jartzea, nahasmendua sortzea eta indarkeria matxistaren existentzia deslegitimatzea bilatzen dute. Diskurtso antifeministak erasoaldi politiko eta kolektiboki antolatua osatzen dute, eta eztabaida publikoan ezin dira beste iritzi bat bezala onartu. Berdintasunaren defentsa ez da aukera bat, ezta ideologia bat ere, giza eskubide unibertsala da, aitortua eta babestua. Hamarkadetan kolektiboki borrokatuz eta lan eginez lortu duten eskubidea da emakumeek mugimendu feministak, erakundeek eta pertsona aliatuek batez ere diskriminazioa desagerrarazteko, askatasunak zabaltzeko eta guztientzako aukerak bermatzeko. Berdintasuna lehenesten duen, estereotipoak baztertzen dituen eta errespetuan, askatasunean eta duintasunean oinarritutako harremanak sustatzen dituen gizartea aldarrikatzen dugu. Baita indarkeria matxistaren biktimak eta bizirik atera direnak aintzat hartzen, laguntzen eta entzuten dituena ere. Izan ere, ozen eta garbi esaten dugu, berdintasunik gabe ez dagoela erabateko demokraziarik eta indarkeria matxista desagerrarazi gabe ez dagoela guztiontzako askatasunik. Martxoaren 8an, Euskal Udalek dei egiten diegu herritar guztiei eta erakunde guztiei batuta eta elkartuta irmo egon gaitezen, lortutako eskubideak defendatzeko eta atzerapausorik gabe berdintasun erreal eta eraginkorrerantz aurrera egiten jarraitzeko. Horregatik, Abadiñoko udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Gure udalerri eta eskualdeetan taldeak sor daitezen sustatzea, diskurtso misogino eta antifeministei aurre egiteko eta informazio faltsuen hedapena desaktibatzen laguntzeko. Tokiko eremutik lehentasunezko kolektiboekin esku hartzea, haien jarrera antifeministak eta maskulinitate toksikoak desmuntatzeko. Erresistentzia aliantzak sustatzea talde feminista eta tokiko beste eragileekin, jarrera antifeministak identifikatzeko eta eteteko bizikidetza espazioetan eta komunitate virtualetan. Baliabideak eta egiturak zaintzea eta babestea gure udalerrian berdintasun politikek aurrera egiten jarrai dezaten. Dei egiten diegu herritarrei bat egin dezaten martxoak 8 Emakumeen nazioarteko egunean tokian tokiko antolatzen diren deialdi eta aldarrikapenei. Bueno, eskerrik asko. Laugarren puntura pasatuko gara, kale garbiketarako kontratua aldatu. Vale, bueno, hemen. Ikusi duzuen moduan, herriko gune gehienetan jarri dira, bueno, ba, 2025ko aurrekontu parte hartzailetan herritarrek aukeratu zituzten mini garbiguneak, ba, bertan cereak, tonerrak, pilak eta era honetako etxeko hondakin arriskutsuak batzeko aukera izango dugu herritarrok. Ba, era honetan azkenean errefusako kontenedora joaten dira askotan, berez, garbigunera eraman behar direlako, baina, bueno, ba, kasu honetan aukera gehigarri horrekin, lortu nahi dena da, bilketa selektiboa hobetzea, ezta? Bueno, horretarako, aldi berean, zabor horiek batzeko, ba, zerbitzua kontratatu behar da, eta hortaz, bueno, ba, hainbat batzordetan, landu da gaia. Hor ikusten dena da, ba, ikusita aurrekontuak eta ikusita kudeaketa aldetik ze baldintza ditugun eta kontratazio legea ikusita, ba, hobetzen zen, gaur egun, Traino Martina eta Astola eta, bueno, industria guneak, garbitzen dituen, Traeko, enpresari, ba, bulegutara jartzen den moduan, ba, kontratua handitzea eta beraiek izatea, kudeaketa hau egingo dutenak. Orduan, bueno, ba, badaude, txostenak, azalduta ere bai, eta hortaz, bueno, ba, ekartzen dugu pleno honetara, ba, onarpena emateko. Bai, Patxi. Vale, bien, como comenta Mikel, bueno, se ha tratado ya en comisión, está toda la documentación encima de la mesa y, por lo tanto, votaremos a favor de que siga adelante. Vale. Mikel. Bai, Arratsalde on, bai, geu ere, ados ados. Bai. Gu ere bai. Ba, bozkatuko dugu orduan, aldeko bozkak. Bale, bosgarren puntura pasatzen gara, bosgarren puntuan, planteatzen da luzatzea, bueno, etxe planaren indarraldia, auzoarena, orduan, ba, Naiarak, batzorde buruak egingo du azalpena. Bai, bueno, dakizuen moduan, bai, batzordien komentau genuen, aroa plana ja amaitzen gabiz, lo pasa que azken ukituak falta jakoz, eta orduen, plenora ekarri ahal izeteko bere onarpena egiteko, baina, bueno, ba, bien bitartien, euskera plana indarrean izatea udalean derrigorrezkoa denez, ba, gaur egun indarrean dagoenaren luzapena dakargu pleno honetara. Batzordean azaldu zan eta, bueno, lau talde politikoen aldezko bozka izan zuen luzapen honek. Uste dugu pare bat hilabeteko kontua izango dela askoz jota. Bueno, como bien comenta Naiara, en este caso, tenemos que utilizar el sistema de la prórroga y votaremos a favor de ello. Ados. Ados. Vale, bueno, bozkatuko dugu, aldeko bozkak. Pasatzen gara seigarren puntura, halako zerbitzu publikoak eskaini eta jarduera burutzeagatik ordaindu beharreko tasen ordenantza fiskala, ludoteka eta udalekuetako prezio berriak. Bale, hau ere bai, hezkuntza eta euskara batzordean eta, bueno, bai landu da, ogasun batzordean. Ba, Garoñoko udalak herrian errolatuta dauden edo herrian ikasten duten haurrentzako udako ludoteka eta udalekuak antolatuko ditu. Lizitazioa berria atara dugu eta bertan hainbat hobekuntza sartu dira urteetan zehar, ba, familien eskariak izan direnak. Horregatik prezioak ere egokitzeko beharrean ikusi gara. Zerbitzu horien prezioa zehazterako orduan kontutan hartu da interes publikoko jarduera bat dela. Izan ere, udako opor garaian hezkuntza ez formalaren bitartez eragitea haurren garapenerako garrantzitsua da. Gainera, ez dugu ahaztu behar haur askok udako oporretan ez daukatela euskaraz egunerokoan, aritzeko aukerarik. Eta horrek eragin nabarmena izan dezakeela haien euskara mailan eta euskararen erabileran. Horrez gain, familien kontziliazioa erraztu nahi duen zerbitzua ere bada. Horiek horrela, prezioak eguneratzeko beharrean ikusi gara, eta proposatzen dugun igoera azken urteetako kapelaren igoera da. Azken urteetan ez delako eguneraketarik izan, baina udalaren helburua da, alegia familien egoera ekonomikoa ez dadila izan haurrek zerbitzu honetaz gozatu ahal izateko eta haurren ongizaterako oztopo. Eta. Eta horretarako, iaz onartutako hobariak eskatu ahal izango dituzte beharrizan gehien dituzten familiek, inor atzean gelditu ez dadin. Horrenbestez, Euskara eta Hezkuntza Batzordeak ondorengo, prezioak, eranskina zehaztutako prezioak ezarri ditu eta Ogasuneko batzordean, lau alderdien aldeko bozka izan zuten. Bai, paso. Sí, bueno, referente a este punto, bueno, sí, como político de este ayuntamiento, yo sí quiero hacer una reflexión con el tema de las tarifas económicas. Muchas veces hacemos apología política, no sé, me incluyo yo, todos los partidos políticos, y no tenemos esa conciencia de que el coste de la vida va subiendo y muchas veces esperamos hasta último momento para subir los precios. Ahora ha subido el porcentaje, hemos igualado todos los precios. En este caso los grupos políticos estuvimos de acuerdo, bueno, en este caso los que asistimos a la última comisión, que solamente en este caso fue H Bildu y PSE. Entonces, lo único que quiero dejar en valor es eso, que tenemos que tener en cuenta que el coste de la vida sube y la propuesta que hice en comisión es que cada año se suba de acuerdo al coste de vida, o sea, que pongamos en regla general el IPC. ¿Por qué? Porque independientemente de que subamos el IPC, tenemos la fórmula que es la de la progresividad. Entonces, claro, las personas con menos recursos se van a beneficiar de ese valor unitario que tiene cada precio. Entonces, por lo tanto, nosotros votaremos a favor y sí me gustaría que hiciéramos conciencia de todos los partidos políticos de ello. Entonces, por lo tanto, vamos a votar a favor del PSA de hoy. Bai, eskerrik asko, Mikel. Bai, gure bozka be aldekoa. Nosotros también votaremos a favor. Creemos que se ha trabajado, que hay medidas nuevas que se han trabajado y que se han llevado a cabo, que van a ser buenas para la conciliación también de las familias y votaremos por ello a favor también. Bai, eskerrik asko. Orduan bozkatuko dugu. Aldeko bozkak. Pasatuko gara zazpigarren puntura, bertan, IZIOaren ordenantza, eraikuntza instalazio eta obren gaineko, zerga arautzen duen ordenantza, aldatzeko proposamena dago, 10. artikuluko, ze puntuan, eta Gontzaluk, batzorde buruak emango du azalpena. Bai, arratsalde on. Aldaketa proposamen hau aho batez onartuta dago, ebazpenean, ogasunean, eta esandako moduan, eraikuntza instalazio eta obren gaineko zergei lotuta dago, eta zehazki, izaera publikoko etxebizitzei dagokiona. Kasu honetan gehitu egiten da, etxebizitza publiko horiek, izaera soziala baldin badute, aplikatzen ogaria ehuneko laurogeita hamabostekoa izango da. Bien publikoa da, mantentzen da, eta hori gehikuntza hori egiten da, zergen, artikuluetan. Optando a la medida que se presenta en Hacienda, votaremos a favor de ella. Bai, hor, aurreko legegintzaldian ere bai, egon zen esan dian, halako bonifikazioak aldaketa bat egin zan, interes generala horrei, dekolako, ez da? Egoitzak eta kasu honetan ere bai, etxebizitza sozialak egiteko, aldaketa hori egingo da. Eta, bueno, gu hor alde egon ginen eta hemen ere alde gauz. Ados. Bai, bozkatuko dugu orduan, aldeko bozkak. Zortzigarren puntura pasatzen gara. Aldatu 2026ko ekitaldirako onartutako aurrekontua gauzatzeko arauaren 31. artikulua. Gontzalok azalduko du, batzorde buruak. Bai, ebazpen hau, aho batez onartuta dago ere, baina berez hau, kontu hartzaileetatik, planteaturiko, aldaketa da, zuzenketa bat da, eta bereziki da multen, inguruko kobroak eta hori kudeatzen duten enpresari egin beharreko pagoak eta beste danak, ateratzeko, planteamentua. Beste bat. Bederatzigarren puntura pasatzen gara, alkatetza dekretuak. Ez dakit zerbait daukazuen esateko. No. Bale. Ba, orduan pasatzen gara 10. puntura, galdera eta eskariak. Patxo? Sí, bueno, simplemente quería comentar, hacerte una pregunta, Mikel. El otro día estuve trayendo unas fotos aquí de los garajes Zeus. Entonces no sé si tú alguna vez has entrado ahí o no has entrado, viendo en el estado que está el edificio. He traído estas fotos que tomé el otro día allí dentro del garaje. Son 67 familias. El otro día tuvimos una reunión, entonces yo ahora te pregunto, referente a esa reunión, ¿qué habéis pensado? ¿Vamos a tomar la alegación de las personas de Garaje Zeus o simplemente vamos a continuar con el PGU? Porque yo veo que este equipo de gobierno, a través del PGU, se está escudando con conseguir la trayectoria. Y como bien lo dije allí en la exposición, primero se buscaba el bloque ya no se tira, se decía también el caserío tampoco se tira. Entonces, quiero saber a dónde vamos, porque claro, a la gente no le podemos dar unas falsas esperanzas ni a futuro, ni venderles lo que no sabemos lo que va a suceder. Entonces, yo quiero saber, este tipo de gobierno, qué va a ser referente a ello. Son 67 familias, hay personas que tienen su garaje y luego hacen sus manualidades ahí. De hecho, hubo uno que me mostró una peonza que hizo a mano, referente a lo del otro día. Y son gente mayor, gente de nuestro pueblo, y yo creo que como políticos tendríamos que mojarnos y mirar a ver qué posibilidades hay frente a ello, porque tú mismo lo comprobaste el otro día y vosotros que estabais ahí lo comprobasteis. Entonces, quiero saber qué va a pasar con todo ello. Si vamos a seguir tirando para adelante o vais a retomar o a intentar buscar una solución, pero no una solución futurista, una solución realista, una solución en la cual todos los vecinos y vecinas de nuestro municipio tengan esa oportunidad. Entonces, quiero saber, a día de hoy, qué has pensado o qué vais a hacer como equipo de gobierno. Vale, bueno, el otro día, como tú mismo has dicho, tuvimos una nueva reunión con las personas que tienen una propiedad en los garajes de Zeus. Eta, bueno, ba, hor, ez naiz konturatu itzultzen zerbitzu. Vale. Kontua da, bueno, hor, izan genuela aukera, batetik, bueno, ba, udal gobernutik egin genuen aurkezpen bat, azalpen bat, APOak berak orokortasun batek zer ekartzen duen, zer planteatzen den APO baten, epeak eta guzti horrek, ba, bueno, zer esan nahi daukaten, eta, bueno, ba, ikusten genuen, nolabait, ba, gune horretarako, ez, Urbitartze, Jata Zeus inguru horretarako, epe ertain luze baterako, ba, ze eszenatoki, ditugun, ba, aurrera begira. Eta, bueno, ba, hainbat bidetan azaldu dugun moduan, eta teknikariekin eta landu duen moduan, azken finean, bueno, hiru aukera baloratu ahal dira, baina berez, bi dira benetan, posible direnak, ez? Aukera bat da, gune industrial bezala jarraitzea, eta horrek esan nahi du, ba, gaur egun bezala jarraitzea gune edo inguru horrek, hau da, aktibitate nahiko gutxirekin, eta horrek ekartzen duen guztiarekin, edo izaera industriala mantentzea, eta, bueno, ba, egotea beste industria jarduera batzuk, eta horrek suposatzen du, ba, bueno, ba, trafiko astuna, logistika, zaratak eta abar, gaur egun berez badago beste enpresa bat bertan, eta justo bilera hartan izandako beste, pertsona batekin, ba, hor aipatzen zen, ba, zelako zaratak eta zeuden, hortaz, Beste bat behar litzateke industria eremu bezala mantentzea, eta guk, ba, pega horrek ikusten dizkiogu gune horri, termino horretan mantentzeari. Bestetik daukagu, beste aukera bat non nahi egoten dela, bueno, tertziario bezala izendatzea gune hori, teknikariek ez dute bideragarri ikusten, tekniko ekonomikoki, ba, dituen karga desberdinei aurre egiteko ez dutelako ikusten, horrek dirurik ematen, osea, errentabilitatea ematen dutenik, eta hortaz teknikariek, adierazten dute hori, ba, ez dutela posible ikusten termino horietan, eta baita ere, esan dezagun, ba, horrek bai trafikoa, logistika eta horrek ekarriko lukeena ere bai, ba, bueno, ba, zalantzak izan dituela. Hortaz, ikusten dugu gune hori regeneratzeko, ba, beste hainbat herritan egin den bezala, azkenean, industria egon denean, bueno, ba, hirigunetan, ba, transformazioak egon dira, eta guk uste dugu, epe, ba, bainoko epe ertain luzera, guk beti hitz egin izan dugu, ba, epe horiek ikusita gune horrek Garatxea daukan konplexutasuna, erraz asko izan ahal direla 8 10 edo urte gehiago begirakoak, eta bueno, ba, ulertzen dugu, ba, batetik jasangarritasun irizpidea kontutan izan da, hau da, ba, ja berez, antropizatuta dagoen gune bat, bueno, eta gaur egun erabilpen, askorik ez daukan gune bat, orokortasun baten begiratuta, noski, ba, 77 familia horiek, ba, beraientzako garrantzia handia dauka gune horrek, hori horrela da, baina orokortasun baten ikusita, espazio guztia, ba, ikusten dugu hoberiena dela, ba, berreskuratzea gune hori, beste termino batzuetan, epe edo etorkizunari ipintzen, ba, ikusten ipintzen gaituen eszenatoki batera, eta uste dugu, ba, hor, etxebizitza eskaintza trinkotzea herrigunean, bueno, eta zerbitzu guztiak inguruan bertan dituen komunikazioak ere bai, eta horrek ekarriko duen, ba, bueno, bertan, espazio libre berde eta gehiago izatea, eta 300 erdiko etxebizitza, ba, uste dugu, Abainoren etorkizuna kontuan izanda, ba, hori izango zela, gure ustez, eszenatokirik, hoberena. Eta, bueno, aipatu genuen ere bai bilera hortan, ba, zelan, ulertzen dugula horrek zer suposatzen dion, han lonja edo garaje bat daukanari, ez da bakarrik espazio fisiko bat, bakoitzak dauka bere atxikimendua gune horri eta, ba, batzuk jarduerak egiten dituzte, badauka bere bai bere balio soziala, gune horrek, hori horrela da, baina gaude hitz egiten eszenatoki batetaz, ba igual emango dela 10 urte barru, edo ez dakigu gehiagotaz, ezta? Vale. Orduan, guk hor adierazi genuen zelan udaletxeak, bueno, baditu baliabideak, bai, APOaren, ezaugarri zehatzagoak egiterako orduan, adibidez, lur azpiko aparkalekuak egiterako orduan, hor adierazi ahal duen, azalera badauka aukera, oraindik ere, mugitzeko, eta hori jorratu ahal den gauza bat da, aurrera begira. Eta baita ere, gero, aurrera eramaterako orduan, pausu desberdinak jarraitu behar dira hori egunen baten, guztiz egikaritzeko, eta prozesu horretan, Abadiñoko udalak, ba, legeak eusten duen terminoetan, beti ere baldintzak jarri ahal ditu. Orduan, esan genuen bezala bilera hartan, ehuneko bermerik gauza zehatz baten udalak ezin du eman, baina bai udalak eman, daukan konpromisoa da, ba, bidelagun izatea prozesu honetan, eta transformazio hori gauzatuko balitz, ba, udalak ahalik eta baldintzarik, hoberenak jartzea, azken finean garaje hori dituztenek, ba, bueno, ba, bukaera edo esatea, nahiko luketenaren, ba, nahiko beretsua, hau da, ba, ahalik eta gehien hurbiltzea, ba, espazio bat izan jarraitu nahi badute, ba, bueno, bideratzea, aukera hori, ba, errazago izatera, edo aldiz, pues, ekonomikoki norbaitek ez badu ikusten, ba, igual, ja nahi duenik, era batetako lonja bat, eta ba, igual ekonomikoki nahi du hori monetizatu, ba, hori ere bai, hor dago. Orduan,. Bueno, ez dakit, igual ez da momentu oin luze hitz egiteko, ze azkenean bueno, hitz egin genuen lehenengo bilera irekian, baina guk, ba, herri ikuspegia orokortasun baten horrela ikusten dugu. Eta gero, bai da egia esan zutela entzun behar direla herritarrak, ba, kasu honetan hor egon zen 77 jabego, ba, eta entzuten dugu eta saiatzen ari gara formulazioa topatzen, ba, bueno, ba, egoera ahalik eta hoberena izateko, ezta? Baina aldi berean ere bai, eta jakin arren ere, udal inkesta egin genuenean, irailaren bukaeran, hor nola aipatzen zen, eta hori etxeko lan bezala daukagu, APOaren sozializazioa eta azalpena, ba, hobeto egitea, zergatik ehuneko handi batek ez du ezagutzen APOa jakin behar duen bezala. Hori horrela izan da ere, inkestan bertan galdera oso zehatz bat egiten zitzaien herritarrei. Eta ez zen gau galdera orokor bat APOari buruz, baizik eta zen, a ber, zure bitarteko gune industrial hori eremu erresidentzial bilakatzea, galdera nahiko zehatza eta argia zen, hori galdetu zenean, herritarrek zerotik hamarrera 7,bateko, ba, nota edo garrantzi maila eman zioten, eta bueno, horrek adierazten digu, ba, distantzia bat hartuta, eta hori batzuetan ba, zaila izaten da, ez? Zergatik, bueno, gure denok hemen daukagun arduratik, pues hartu behar ditugu erabakiak, ulertuz, ba, interes orokorra edo kolektiboa, eta batzutan hori, ba, kontra jartzen da, pues, ba, kolektibo txikiago batzuen egoeraren aurrean, ez? Eta, bueno, ba, oreka horrekin, lan egitea bada gure ardura, eta kasu honetan, pues, guk egiten dugun irakurketa lehengunean azaldu genuen hori izan zela, hala ere, ba, nola ez beti gaude prest, lantzeko edo formulazio berriak, aztertzeko, baina, bueno, orain momentu honetan esan dizudana, ba, hori dala gure ikuspuntua. Sí, Miguel. Perdón, yo como grupo del equipo de gobierno quiero, perdón, no hace falta. Yo como equipo de gobierno, Sí, bai. Como equipo de gobierno queremos transmitir y añadir algo a lo que ha dicho Mikel, ¿no? Lo que ha dicho Mikel, yo estoy convencido de que ni a los 70 propietarios de esa zona les va a convencer y por lo tanto no te va a convencer a ti si aquellos no les convence. Entonces, de alguna forma, hay una cuestión. Los 70 propietarios, digamos, a una media de 20 metros cuadrados que pueden tener de propiedad, vienen a ser unos 1.400, 1.200, 1.500 metros cuadrados, contra un proyecto que abarca 80 y pico mil metros cuadrados, una reconversión industrial de industria que está caduca, que está paralizada y con una proyección de 300 y pico viviendas. Pensar que 70 propietarios de garajes, en fin, de garajes, pueden paralizar un proyecto de estas características y que los políticos, me incluyo, el que sea, o los que seamos, pueden estar de acuerdo en paralizar un proyecto de 300 y pico viviendas, reconvirtiendo, reestructurando una zona industrial caduca, vieja, sin actividad, creando ese número de viviendas, pues si alguien piensa que eso se puede hacer, no se hubiera hecho Zorrozaurre, no se hubiera reestructurado Eibar con la alcaldía del PSOE, no se hubiera reestructurado Portugalete con la alcaldía del PSOE, no se hubiera reestructurado el Gran Bilbao con la alcaldía del PNV y con colaboración del PSOE, no se hubiera hecho nada de eso. Si 4 vecinos hubieran alzado la voz y los políticos se hubieran acojonado. Entonces, hay que ser sensatos a la hora de reestructurar y de activar y actuar sobre el urbanismo. El urbanismo beneficia al pueblo, pero perjudica siempre a algunos particulares. Evidentemente, porque tienes que actuar en zonas donde el pueblo se va a beneficiar, pero hay una zona de propietarios que se pueden perjudicar. Una autopista se hace y perjudica a un, tienes que expropiar a un caserío, a dos caseríos o a un terreno determinado. Y efectivamente siempre hay alguien perjudicado por el bien general. Por eso la ley permite las expropiaciones, permite, etcétera, etcétera. Entonces, en este caso, yo estoy convencido y lo mantengo y lo voy a decir, quiero que. consten acta, voy a votar a favor de la reestructuración de esa zona, a pesar de lo que digan los 70 propietarios de aquí. Porque creo que es lo mejor para el pueblo, pero con diferencia. Otra cosa es que vamos a trabajar para que esos 70 propietarios saquen el mayor beneficio por su propiedad. Por su propiedad. Estaremos al lado de ellos. Hablando con el promotor, si surge un promotor, diciéndoles lo que el ayuntamiento quiere de apoyo hacia ellos, que es un garaje nuevo para ellos, que es una cantidad adecuada para ellos, estaremos al lado de los propietarios, el ayuntamiento. Evidentemente, porque eso no significa que el que tiene un garaje tenga que vender el garaje a un precio por debajo de su valor. Hay formas de hacer las cosas y el ayuntamiento estará amparando a esos propietarios. Pero no se puede paralizar un proyecto de 300 y pico viviendas, pues porque se han levantado en armas 70 propietarios que dentro del ámbito ese, no significan un gran porcentaje. Entonces, nosotros vamos a votar a favor de que eso se siga sus pasos y se reconvierta esa zona industrial en zona residencial. Bueno, referente primero a lo que hablaba Mikel. Sí, está muy bien hablar del PGU, de reconvertir la zona y todo, pero claro, aquí lo que se trata es de adquirir compromisos en los cuales se pueda trabajar con los propietarios. El otro día lo habéis visto, los mismos propietarios estaban ahí y fue lo primero que dije. Esta reunión era la primera que se había tenido que hacer para poder llegar a realizar el plan general y explicar lo que tú muy bien explicaste el otro día, el PGU, porque como tú muy bien dices, hubo una encuesta en la cual sale de 9 a 1, de 10 a 1, de todo lo que quieras. Pero también hay otra encuesta en la cual el 90% de las personas de Abadiño no saben qué es un PGU. Entonces, ¿cómo van a votar a algo que desconocen? Entonces, claro, si nos ponemos en una balanza, no estamos realizando bien el trabajo desde el inicio. Para mí, no hemos hecho el trabajo bien desde el inicio. Y me incluyo porque estoy dentro de este ayuntamiento. Aquí hay que trabajar y trabajar como hay que trabajar, dando pasos para poder llegar a lo que supuestamente queréis hacer, la reestructuración de la zona industrial y eso. Pero bueno, ya me queda claro con las palabras de José Luis de que vais a tirar para adelante. Pero bueno, en este caso, como le digo a José, le digo a José Luis, claro, tú muy bien dices, hablas de Eibar, hablas de Bilbao, tal, pero un Eibar no es un Abadiño, un Bilbao no es un Abadiño, en cuestión de dimensiones y a nivel industrial. Porque si tú, que has vivido aquí, yo que no he nacido aquí, y tú que has vivido aquí desde muy chaval, sabes que la industria que había en Eibar no es la misma que hay aquí, la industria que hay en Bilbao no es la misma que hay aquí. Entonces, los cambios industriales, cuando se hacen pensando en un futuro. Claro, aquí sí, se ha pensado de tal manera y tú dices que 70 vecinos no se pueden alzar. Perfecto, perfecto. En eso puede estar en acuerdo, pero como bien has visto, en el bloque de viviendas eran 24 vecinos, se alzaron y salió fuera del proyecto. El caserío salió fuera del proyecto. Entonces, se puede hacer cosas, pero trabajando, adquiriendo compromisos reales, no compromisos en los cuales digamos que se va a hacer a 50, 20 años, porque nosotros como ayuntamiento, y yo como persona y como concejal de este ayuntamiento, no me voy a comprometer con ningún vecino a decirle que le vamos a dar una plaza de garaje igual o menor o mayor, porque para la muestra un botón, José Luis, ¿tú cuántos años llevas con la zona de Subilitarte del frente? Intentando hacer eso, no se ha podido hacer. Y llevamos años, y ahora en este plan ha quedado fuera. ¿Por qué ha quedado fuera? Porque es la mejor opción para nosotros como políticos de darle a esas personas, porque eso lo propusimos dentro de la comisión, darle a esas personas la oportunidad que a futuro, y estamos hablando de un futuro largo, a futuro tengan la opción de volver a entrar dentro del plan de ordenación urbana de Abadiño. No meter esa presión que se está metiendo ahora, y se ha hecho con esos vecinos. Porque eso es lo que hemos votado todos los cuatro grupos ahí dentro de esas comisiones. Y eso lo hemos hablado y se ha buscado una solución. Porque si ahora metemos presión, automáticamente tiene que ir fuera. Literalmente. Y eso lo hemos aprobado, lo hemos preguntado en comisión, lo pregunté en una comisión, en este caso a los técnicos, y le dije, ¿es posible que el día de mañana puedan? Sí, claro, hay que cambiar y otra vez el plan general para poder que entre, claro, sin necesidad. Y eso lo hemos hecho. En todo caso, pues bueno, pues si vosotros queréis seguir para adelante y eso, yo tiendo mi mano a generar realmente unos compromisos con esos vecinos en los cuales podamos llegar a un acuerdo. Pero con lo que acaba de decir José Luis ya me ha quedado claro que vais a tirar para adelante sí o sí. Mira, yo un poco explicar un poco cosas que has dicho, que creo que algunas cosas son interesantes. Como tú has dicho, en este proceso, evidentemente, como he dicho al principio, cuando se toma una decisión o se estima que, bueno, se hace la interpretación de que el futuro de Abadiño, en este caso de esa zona de Zurbitarte, pues bueno, hay que verlo con vistas al futuro, desde el punto de vista de, pues, reutilizar lo que ya está construido, de movilidad y tal y cual. Claro, si te das cuenta además, en un primer instante, desde el equipo técnico se hace una propuesta, ¿vale? Se hacen varias reuniones con diferentes propiedades de esa zona antes de aprobar el plan, inicialmente el plan general, ya se hicieron reuniones para explicar un poco cuál es el planteamiento del equipo técnico y de hecho adquirimos compromisos con el vecindario, pues poniendo una serie de pautas en las que, bueno, se decía que teniendo en cuenta que el proyecto podía ser viable, igual manteniendo, por ejemplo, como has dicho tú, el edificio de Zurbitarte 2 y el caserío, bueno, pues el proyecto, a pesar de que igual el equipo técnico no lo ve que sea lo óptimo, pero ver que es viable, y entonces se intenta buscar formulaciones para trabajar la situación, y bueno, pues al final se coge el compromiso de que, como sigue siendo viable el ámbito, se quiere trabajar junto con la ciudadanía de Abadiño, se coge el compromiso de que si la mayoría así lo pide, se respetará, y en este caso, como también lo explicamos otro día, se ha hecho eso. Es decir, yo creo que ahí sí se demuestra que queremos trabajar con la ciudadanía e intentar que sea lo menos traumática posible. Sin embargo, ¿cuál es la problemática que pasa con justo con esa zona de los garajes? Que ya desde el equipo técnico sí te dicen que es inviable el desarrollar el ámbito en esos términos. Eso implica una dificultad añadida a este proceso. Entonces, desde el equipo técnico sí que dicen, pues por ejemplo, lo que dijimos otro día, ¿no? Que a la hora de desarrollar, pues por un símil, pues en otras urbanizaciones, pues como ha sido en un Mucharat, se ha ido al final, ¿no?, haciendo fases. Ahí, por ejemplo, el ayuntamiento sí tiene la potestad de hacer ese ordenamiento de dónde empieza a desarrollarse en los diferentes ámbitos. El ayuntamiento sí puede demorar lo máximo, pues que esa sea la última parte. Ese tipo de cosas sí podemos hacer. Lo de poner más superficie también para que luego a la hora de negociar con la promotora sea mucho más, una situación mucho más acorde con lo que, bueno, digamos, lo que es lo más justo para la gente que vive ahí y darle lo más cercano a su valor también. Ese tipo de elementos, yo creo que ahí es donde tenemos que trabajar. Pero no sé si habría alguna formulación más, pero hasta la hora, por lo menos, por todo lo que se nos ha planteado, el no tener esa parte dentro del ámbito hace que el ámbito no sea viable, luego no se podía reconvertir en los términos residenciales. Entonces, pues ahí está el tema de cómo poder trabajar para que la situación sea la más satisfactoria posible, pero al mismo tiempo, pues parece que en este caso, a diferencia de los otros bloques, pues no es posible acuerdos en eso, en los mismos términos que los bloques. Esa es la situación que tenemos. Pues se puede trabajar, pero no sabemos hasta qué punto tenemos todas las herramientas que tenemos como ayuntamiento, hay buenas encima de la mesa en favor de eso, pero seguramente va a tener que desarrollarse con ese edificio teniéndolo ahí dentro. Bueno, yo sin más, lo único, bueno, ya me queda claro las respuestas que estáis dando y simplemente decir que no se te olvide que gobernamos por y para el pueblo, o sea, todos los que estamos aquí. Pero bueno, son 70 vecinos frente a 3 o 4 que son, vamos a favor del capitalismo, estamos diciendo a favor del capitalismo. Y eso, Vosotros como EH Bildu y tú como Mikel Urrutia, porque te conozco de hace unos años, creo que has cambiado tu manera de pensar referente a tu pueblo. Pero bueno, sin más, yo quería dejarlo ahí y sin más, lo que te dije, tiendo la mano a llegar a adquirir un compromiso real y que sea un compromiso para bien de todas esas personas. Pero bueno. Pacho, ¿tú crees que hacer 300 y pico viviendas con un porcentaje alto de vivienda protegida, hacer 300 y pico viviendas con un porcentaje alto de vivienda protegida es favorecer al capitalismo? ¿Lo dices en serio? Sí, porque no ha sido trabajado como ha tenido que ser. No hemos contado con el pueblo, José Luis, no estamos contando con el pueblo. Estás hablando de No estamos contra 7.800. ¿De qué estás hablando? Estás hablando de 70 vecinos. Por favor, venga. Juan Pablo. Bai, ez nago legegintza batzordean, baina onartuko zuek beste leku batetik bizi izan ahal eta nire ustetan aukerak dauzken bitartien lehenetsi behar dugu akordioetara iristen. Hau da, guri udal gobernu moduan errespetu baten merezi dozku, hala bazenu bakar batez, 70, bai? Baina argi dagoena dena, 70 bazenu bakarrik diozunean, ba badakola beste pisu bat, ez? Eta nik uste dut kontutan hartu behar gainera Abadiñok hirigintza plangintza barri edo formulazio barri hauetan herritarren parte hartzearekin eta abar, zabaldu duzun kanalarekin lehenengo aldia dela. Urte luzeetan holakorik ez da ikusi, eta nik uste dut dela importantea dela aukera guztiak lantzea akordio batera iristeko, ze bestelan horrek itxiko duela arrastoa etorkizunean egin behar diren hirigintza plangintza berrietarako ez da izango bat positiboa. Eta nik uste dut eman duzun azalpenagatik, lehenengo bileran eta ni behintzat dekuten informazioagatik, Mikel Basagostenetik eta honako tentsiorik ez zan egon, honako muturreko egoerarik edo diskusiorik ez zan egon bileran bertan ez, muturreko zerik ez zegoen. Nik uste dut aukera duzun bitartean, argi dago, irizpide tekniko gehiago, ba, beharko dira, ez dakit nola onartu duzun gero, baina beste bada bai, gero politikoki, ba, bilatu behar ditugu, ba, aukerak behintzat, edo esploratu, eta nik uste dut hori dagoen bitartean ateak ezin dituzula itxi akordio bat bilatzea, eta behintzat, Mikel interbentzioagatik, onartu duzula. Vamos a ver. Yo quiero puntualizar, vamos a ver. Aquí no se trata de la negociación con los propietarios de las lonjas, que estamos todos de acuerdo que tenemos que estar al lado de ellos para que saquen el mejor resultado de sus propiedades. Lo que estamos hablando es de meter en el plan general si eso va a ser zona industrial o va a ser zona residencial. Y estamos hablando de que va a ser zona residencial porque el equipo de gobierno así lo determina. Otra cosa es que después nos volquemos todos en apoyo de los propietarios de los 70 garajes, el caserío, el polígono, rótulas el carnero y los peces del río. Pero lo que está clarísimo es que eso queremos el equipo de gobierno que sea zona residencial, se recalifique y sea una zona que se limpie de industria cerrada y sin actividad. Y es que son matices distintos. Estaremos luego al lado de los propietarios, evidentemente, pero lo que desde ahora estamos planteando es que en el plan general eso hay como zona residencial, y se va a recalificar la zona industrial que actualmente tiene. Eso es lo que yo quiero matizar y que quiero que quede claro. Y lo otro es estar todos volcados a favor de los propietarios que no van a perder su propiedad. Se va a reconvertir su propiedad en dinero o en otra propiedad que se le va a compensar. Y punto. Y no hay más historias. Bueno, para finalizar, todo esto que estás hablando aquí, José Luis, me parece muy bien que lo digas, pero sí, y todo lo que estás comentando aquí es tu pensar y respetable, ¿no? Mas no lo comparto. Pero bueno, sí me hubiera gustado que ese día que estuvieron los 70 vecinos, todo esto lo hubieran dicho. Voy a ser sincero. ¿Sabes por qué no lo dije? Porque este y esta unidad José Luis no abren la boca. Porque soy como soy. Y si abro la boca, se encrespa la gente, ¿eh? Si esto mismo lo digo ya delante de los propietarios, se me alzan. Entonces, Mikel y Edurne me dijeron: José Luis, por favor, ni abras la boca. ¿Te has enterado por qué no abrí la boca? Vale, perfecto, no. Que lo ratifiquen ellos, sí o no. Sí, no. Sí, está muy bien. La respuesta está genial. Venga. Espera, que tengo otra cosa. Vale, luego. ¿Vas a hablar sobre este tema? Es sobre este tema, pero bueno, luego. Bueno, a ver, sin más. Mi intervención y listo. Sí, yo quiero hablar de un tema, Mikel, por eso lo que te decía que gobernamos por y para el pueblo, me han parado 3 o 4 personas en la calle, resulta que han tenido cita contigo, han hecho instancias y no se les está contestando por tu parte. Entonces, te voy a poner un ejemplo claro, que es son lo de las canteras de Asachiqui. Ya lo comentaba en alguna ocasión Mikel, tuvimos que traer aquí, después de un año, el tema que habían preguntado, y a partir de ahí fue que nos pusimos manos a la obra y trabajar. Ya vamos a dar una pronta respuesta a esa problemática, que lo hemos trabajado en comisión los 4 grupos, que hemos intentado llegar a acuerdos en los cuales vamos a intentar favorecer que nuestra industria tenga esa posibilidad de no tener este tipo de problemas. Vale. Entonces, en ese caso, simplemente decirte que hay que estar pendiente para la ciudadanía y darle respuesta cuanto antes. Luego el otro día habéis publicado, lo traigo porque esto va al hilo de esto, el Ayuntamiento de Abadiño inicia la elaboración de un plan de vivienda, tal, tal, que presentará el miércoles a la ciudadanía. Siempre tocas el PGU, y aquí hay algo que me gustaría preguntarte, Mikel, y se está revisando la ordenanza de ayuda de pago de alquiler. Te quiero preguntar, Mikel, ¿tú sabes en qué situación estamos nosotros ahora mismo trabajando en la comisión de alquiler, las ayudas de alquiler? Te quiero preguntar si sabes en qué momento estamos ahora mismo. La primera parte que has dicho de las canteras de Asachiqui, he tenido diferentes comunicaciones con el personal de la cantera para hablar de este tema, entonces, pues no sé en qué formato No. quieren la respuesta, pero tanto con el técnico de movilidad, tanto yo con él personalmente, en otras situaciones he tenido que hablar y he hablado de este tema, le he dicho cómo va el tema. Otra cosa es que haya venido más tarde de lo que les hubiera gustado, eso es así, pero bueno, ya hemos hablado de este tema en las comisiones, entonces sí me he comunicado con esa propiedad. Luego el tema de la ordenanza de ayudas al alquiler, pues es una cosa que por la información que tengo, incluso porque yo también así lo veo, vemos que es una ordenanza que no está siendo eficiente en los objetivos que pretende conseguir, entonces evidentemente esto requiere de una vuelta. Y a mí cuando me han hablado de este tema, yo lo que he dicho es que creo que hay que trabajar este tema y que hay que enmarcar las decisiones que se toman en esa ordenanza también, un poco tiene que ir en consonancia, o sea, tienen que ir dentro integrados del plan de vivienda, porque al final es una herramienta más que se tendría que utilizar, pues, para mejorar la atención o esos requerimientos que hay en la vivienda. Esa es la interpretación que hago yo de esa situación. Vale, bueno, en referente al tema de las ordenanzas, es que justo me encontré a una chica ahí en la tienda, entonces se acercó y me preguntó, me dice, oye, ¿cuánto tiempo me tienen que dar una respuesta a una alegación que he hecho? Y yo le digo, ¿hace cuánto la has hecho? Y me dice, hace cosa de un mes. Claro, una alegación referente, en este caso, a las ayudas de alquiler. Me dijo que había estado aquí contigo hablando, que tú llamaste inclusive en este caso al secretario, preguntaste por eso, pero no le has dado ninguna respuesta primero a esa reunión y también a esa alegación. que ha hecho referente a su ayuda de alquiler que estaba solicitando. Entonces, mi pregunta es, ¿cuándo le van a dar? ¿El año que viene, cuando ya tengamos trabajado? Porque en este caso, la compañera Eider, o sea, siempre que tiene algo nos comunica, estamos trabajando, trabajamos entre los cuatro grupos políticos que estamos encima de la mesa, damos nuestras aportaciones, se cogen, se trabaja como se tiene que trabajar. Pero claro, hay una persona que se ha sentado contigo, ha estado, ha hecho una instancia y no se le contesta después de un mes, cuando ya ha pasado las ayudas, habrá que contestarle en algún momento, creo yo, ¿no? Entonces, no sé. Esa persona que hizo la instancia después estuvimos, como tú has dicho, reunidos, se llamó en directo, digamos, al personal técnico para intentar averiguar. Bueno, no era tan sencilla la resolución, ya que había otros a analizar. Después, internamente, se ha hecho, bueno, un trabajo para averiguar cuáles son las casuísticas. Bueno, hay situaciones o hay cosas que no están del todo claras, entonces, bueno, a veces requiere más tiempo para dar una respuesta más trabajada. Entonces, pues bueno, pues a veces igual no trabajamos de los ritmos que nos gustaría en algunos aspectos, pero bueno, pues es lo que hay en ese tema. Yo lo único que te digo, Mikel, mira, una de las cosas, y a mí me gusta reconocer el trabajo de las personas cuando trabajan, esas cuatro personas que tienes ahí, incluyendo la que tú tienes en la empresa, tienes un equipo de narices, pero no lo sabes trabajar, no lo sabes gestionar. Te lo digo porque esa instancia tenía que haber ido a la comisión en este caso de juventud, que es donde trabajamos ese tipo de cosas. Si tú te apoyas un poquito más, es un consejo que te doy, no pienses que te lo estoy diciendo a mano, pero es un consejo que te doy. Si te apoyas un poquito más en tus compañeros, yo creo que entre todos podemos llegar a trabajar y sacar algo más claro y mucho más rápido. Y así te ayudamos a ti, fíjate lo que te estoy diciendo, te ayudamos a ti a la hora de este tipo de cosas, como dices tú, que no avanzamos. Si trabajamos todos en conjunto, yo creo que este ayuntamiento evoluciona mucho más rápido. O sea, entonces, ese tipo de cosas, cuando llega una instancia a un área que es donde se trabaja, lo más lógico es que hubiese llegado a ese área, creo yo, y a día de hoy, pues no tenía conocimiento, sino justo porque me encontré con la chica y la chica me ha comentado, y entonces, claro, por eso dije, bueno, pues yo lo preguntaré en pleno, porque tenía para responderlo de esa chica. Entonces, por eso te digo que tenemos que tener en cuenta cuando una persona hace una instancia en el ayuntamiento y pasa un tiempo y no se le contesta. Entonces, quiero que tú, como alcalde de este ayuntamiento, pues si adquieras ese compromiso de intentar solventar todo este tipo de cosas. Pero bueno, sin más, ese era lo que quería decirte. Y luego, referente también al plan de vivienda y a la nota de prensa que ha salido, el objetivo de dar una respuesta de manera integral, coordinada y realista. O sea, aquí dentro del plan, cuando hablamos de coordinada realista, siempre te lo he dicho, se ha hecho un estudio de metabolismo sociodemográfico de la vivienda de Vadillo, en el cual nos ha arrojado algunos datos, pero a día de hoy no tenemos ni el plan general, estamos teniendo todas estas cosas, entonces no sé a dónde queremos llegar realmente con la vivienda de Vadillo, sabemos dónde vamos a construir. Dentro del plan general hay unos sectores donde se puede urbanizar, otros sectores que no, y que se puede construir, que no. A día de hoy, lo que también se eleva aquí, que es el convenio, que esperemos que se firme en el verano para la zona de Mucharán y salga todo rodado. Sabemos que son las zonas que a día de hoy podemos construir. También la UR6, que eso es otra cosa que traía, o sea, desde el Partido Socialista de Euskadi Esquerra y del Gobierno vasco se han sacado unas medidas de emergencia, y yo creo que nosotros como ayuntamiento, para poder realizar esa UR6, tendríamos que empezar a trabajar desde ahora con ese tipo de aprovechando esta herramienta que nos ha dado el Gobierno vasco para realizar viviendas, teniendo los terrenos y pudiendo hacer. Esos son proyectos que son realistas a corto y mediano plazo. Esos son los que tenemos que trabajar para dar esa preocupación que tenían nuestros vecinos y vecinas de Vadillo. Entonces, por lo tanto, pues simplemente eso, ¿vale? Y por mi parte ya no tengo nada más. Sí, un par de cosas solo. Sí. En el plan de vivienda se trabajan, o sea, desde distintos ámbitos, en distintas áreas, por eso dice lo de integral y coordinada, porque el plan general es muy importante en este sentido, pero también hay, pues, ordenanzas fiscales, hay un montón de elementos que hay que trabajar, para muchas, un montón de cosas que hay que trabajar. Entonces, bueno, eso es lo que significa un poco cuando se hablan esos términos. Claro, lo de la UR6, que también hemos hablado en esas comisiones, como tú dices, el cambio en la ley del suelo y que da la potestad, la posibilidad en ciertas situaciones de cambiar los porcentajes de vivienda tasada y que sean libres para que la viabilidad económica del desarrollo de los ámbitos sea mayor, eso se debe hacer no con el fin de que el beneficio de la operación sea, digamos, el que puede pretender cualquiera que quiera hacer negocio, sino es para cuando no es viable. Resulta que en este ayuntamiento tenemos, no me acuerdo exactamente del plazo, pero bueno, cuando hemos estado haciendo esa tramitación, que aquí ha pasado documentación, esa misma promotora presentó unos números en el que decían que era viable económicamente el desarrollo de ese ámbito. Entonces lo que entendemos es que el cambiar los porcentajes de vivienda pública podrían responder a una situación en la que digamos que está atascada la gestión del ámbito y entonces pues habrá que utilizar ese tipo de fórmulas. En este caso entendemos que a día de hoy no sean esas circunstancias, a no ser que demuestren que económicamente de repente de un año para otro, sin que los cambios a nivel de coste de materiales y de venta de esto hayan tenido una desviación muy considerable, pues al no ser que nos presenten una documentación adicional que demuestre esa situación de bloqueo, pues no tenemos el tener que cambiar los porcentajes, porque al fin y al cabo también lo que se quiere conseguir es que desde las instituciones públicas, pues que dentro de lo que se pueda sea lo máximo de porcentaje de vivienda protegida. Entonces, en este caso, digamos, es un suelo privado en el que la promotora decidirá cuándo va a gestionar ese ámbito. Desde el Ayuntamiento de Abadiño, evidentemente, pues, bueno, pues como cualquier otro proyecto, estamos en disponibilidad de colaborar, pero bueno, en ese sentido está así la situación a día de hoy. No, simplemente en ese sentido, muchas gracias, Enrique, por la explicación, y decirte que tiendo mi mano para trabajar con ello, ¿vale? Bai, lehenengo apuaren inguruko eztabaida, eta zuk eskari dagoen mahai gainean asunto honi, bueno, a ber, tuntungian dagoen gai bat da, nik esan neko gehiago ikusi nuen, ba, jentea nahiko haserrea dagoela. Eta, bueno, orain gauzak danok dakigu zelan hasten dizen, baina ez dakigu zelan bukatzen dan asunto hau. Guk ikusten duguna da, bueno, normak 340 etxebizitza inguru matizetan egiteko aukera ematen dauzkuela, eta gure proposamena da, ba, ez dakola zetan horre egin behar. Beste lur batzuk ere badauz, matizenien, gainkarga gutxiagoaz, errezago egiteko, teknikoki, teknikuek esan dozkuena be bai, leku hobiagoak diesela etxe egiteko matizenien. Eta orduan, ba, gure proposamena alegazio bitartez, izan da hor askolako, eta matizenako lur horietan egitea, etxerik gehienak, eta baikia be, beste alegazio bat dau, hor mahai gainien, Hostal San Blas aurreko landa be bai erabiltzeko, ba, etxeak egiteko, ezta? Orduan gure proposamenak, hortik doiez. Ikusten duguna da, bai, sentsibilidade oso nabarmena eta oso gogorra, udal taldearen partetik, eta bai edo bai gure duzue, Jatako industria gune hori, ba, residentzia eta etxebizitza egiteko moduen, bihurtu, baina, ba, arazoak gero eta handiagoak izango direla uste dugu, eta orduen, ba, bueno, gure konpromisoa da, orain arte bezala, abainarren interesa defenditzeko lanean ekitea, proiektu errealistekin eta inor engainatu barik. Hori argi daukagu. Eta, bueno, aurrerantzean be bai, gai honen inguruan, hainbat eztabaida sortuko direla, uste dugu. Eta orain beste gauza bat ikusten duguna da, ez dagoela kontsentsurik. Dau alde batetik bi talde gehiengoa osatzen dozuenok eta ba, bueno, horren alde esan zuenok, eta gero beste oposizioan egon zen beste bi talde, ba, bueno, beste proposamen batzuk eta lantzeko, ba, aukerak ikusten zen eta AKUaren inguruan kontsentsua eta unanimitatea lortzea oso oso garrantzitsua da. Baina ez dugu ikusten ez borondaterik, ez da, eta prisak ikusten dugu, gauzak lehenbailehen onartzeko, eta horrek, ba, incertidumbrea edo apurtxo bat aurrera begira, ba, bueno, apurtxo bat talka, ez da, talka sortzen da, bai herritarren artean eta udalaren artean, eta hori, ba, danon artean leundu behar dugu, uste dugu, hori da, bueno, aipamen bat, aurrerantzean be, ba, jarraituko dugu berbetan gai honen inguruan. Eta, a ber, badekoguz gai batzuk lantzeko galdera eskarietan. Oraintsu egin dugu eskaera bat, saneamentuaren inguruan, hor, Laubideta eta Askolako 25 etxebizitza inguru dauz, saneamentu barik, eta bueno, aurreko legegintzaldian bi proiektuak ja garatu egin ziren, onartu egin ziren ere bai, Ur Partzuergoekin batera, hor daude, beraien aurrekontuekin, plan tekniko guztia eginda, eta hor, mahaiaren azpian sartuta. Eskatu genuen, mahai azpitik gora atera, lantzeko, Ur Partzuergoarekin bai harremanetan ipintzeko lehenbailehen, hitzarmen bat sinatzeko, eta bueno, ba, saneamentua etxe horiei, ba, ipintzeko, ez da, lehenbailehen. Eta orain, ba, beste duda bat daukagu bai, bertako, auzokideekin eta esan duzue. Gu ez daukagu, saneamento zerbitzurik, baina tasa gabiz, ordaintzen. Lehentxu arte, udaletik paseten jakun, faktura, baina legegintzaldi honetatik aurrera, ba, Ur Partzuergoaren faktura jasotzen dugu, eta bueno, urte askotan gabiz, ba, tasa hori ordaintzen, nahiz eta zerbitzurik ez eduki. Orduan, eskatzen duguna da, ba, udaletik aztertzea, a ber, gai hori zelan dauen, a ber, obligazio dekien tasa hori ordaintzeko, eta, bueno, ba, informatzeko, suposatzen dut, herritarrek hauek bai egingo dauela instantzia beren reklamazioa, baina, bueno, a ber, hori udal taldetik eskatzen duguna, ba, udalak aztertu dezela, a ber, ze obligazio dekien tasa hori ordaintzeko. Bai, bai. Bueno, saneamentuaren gaiari dagokionez, legegintzaldi honetan, legegintzaldia oso amaitzen da, gure konpromisoetako bat da. Orain arte legegintzaldi honetan, bueno, ba, bilera batzuk eduki joguz, uragaz eta ur partzuergogaz, herriko saneamentuari buruz hitz egiteko, eta, bueno, prozesuan, hasieran, ur partzuergoak helarazi oskun, ba, zelan, ba, egin geukien ura jontzeagaz, faktore ezberdinak kontutan hartute, zelango zerrenda bat lehentasunen arabera, batetik onera arte, ba, bueno, ba, prozesu baten baitan, herri honetan saneamentu egiteko eta erakunde bakoitzak, obraren 23%a hoberena, ordaintzeko helburuagaz, ba, eta horrekin ibili ginen, apur bat ikusteko, ba, nondik zein badinoan, a ber, zer pausu zan hori betetako, ze hitzarmen sinatu behar zan, bata beste. Bueno, denbora bat pasau zan, ur partzuergo, osea, barkatu, ur agentzia bat bai egin ginen berba, ba, beste gai batzutaz, hitz egin dugu moduen. Bueno, esan zuen momentu hartan, ez zeuketela aurrekontutan, diru bat, bere horretako proiektuak aurrera eramateko. Berandago, beste saiakera bat egin genuen ur partzuergoarekin ere bai, ba, ikusita, ikusita ura agentziak, ba, zelako, osea, barkatu, ur partzuergoak ezarriko helburuarekin, ba, bueno, ba, urak, ez dauka aurrekonturik, baina, bueno, ba, beste bi erakunde daude, nola egin dezakegu aurrera, ur partzuergoa mantentzen duen 33% ordaintzeko determinazioa eta, bueno, udalak pagatzen du beste bihenak, zer egin ahal da, eta, bueno, ba, orain dela ez asko, uste batzorde batean azaldu genuena, azkenean, ur, esan da, ur partzuergoak esan zuen, ura ez baldin bada sartzen, ba, beraiek ez dutela ikusten, erabat egoki,. Partzuergoa sartzea, hortaz, Abadiñoko udalak berak, bueno, ba, momentu honetan aurrera nahi badu, ba, Abadiñoko udalak bere baliabide ekonomikoekin egin beharko duela aurre, ezta? Orduan, bueno, ba, guk badaukagu duplikazio hori, orain bueno, garria pasatu behar da, erabat, ba, likidazioaren ondoren geratzen den diru kopurua, ba, aurten inbertsiotara bideratzeko, hor ariketa bat egin behar da udaletxean, ikusi behar da diru kopuru hori zehazki zein dan, azaldu talde guztiei, eta ikusi, ba, orain arte landu diren edo komentatu diren behar izan horiek guztiak bakoitzak ze diru behar duen ejekutatzeko, eta antolatu lehentasunen arabera, eta hori da egin behar duguna. Eta orain arte komentatu dugun ildotik, ba, saneamendua bada horietako bat, lehentasuna daukatena. Orduan, momentu honetan, horrela dago gaia. Bai, Mikelek aipatu duen moduan, ez da nobedadie, urteroko likidazioa egiten dadien, zehazten dala inbertsioetarako zenbat diru egongo dan, eta inbertsio inbertsioa lehenetsiko dugu. Eta nik ez ezin ez dakit, ezin da holan demagogia egin. Aurreproiektuk ez dauzka ez aurreproiektu Mikelek esan duen moduan, legebiltzarri agendan, eta kajoin egin duzu zu, izan Bai, ze, gogoratu duzu, legebiltzar agenden kontra bota zenuen. Bai, haren kontra bota zenuen. Proiektu ehun egin dauz. Bai, kajoin ari egongo dira. Aurreko legegintzaldian egin dauz, eta Egin proiektu, bai, azken honen inguruen, saneamentuko proiektuen inguruen, orain dela hilabete asko egon ginen azkeneko Ba, sentitzen dugu, Orain dala asko, orain dala asko, Aurrekontu eta gaur eskatzen gabizena da, 25 komeni da, 3 urte pasauko dira laster, eta ur zikin eta guztiek dana botatzen berretara. Hori zuetako normala da, eta laster 3 urte. Sailburuei galdetu Ez, zuek barkatu, aurreko legegintzaldi zen, bi proiektuek aurrekontu eta guzti, ur partzuergoarekin batera egin ziren, erdi bana. Baina horretako zer handi da, gobernatzen zeuzenek sustatu, ekimena hartu, ur partzuergoarekin egon, ur partzuergoa derrigor sartu bi da halako proiektu baten eta halako hitzarmen baten Abainorekin. Abainok, 100% ez deko zetan ordaindu behar halako bi proiektuak. Baina orain ulertu dut, egon zaien aspaldi baten, egon zaiela ur partzuergoarekin, eta ez dekozuela inongo berririk gehiago. Eta horrek hitzarmenak ez dago ez zirriborro bat, ez dago ezer. Mikel. Eta gaurko eskaera, barkatu, gaurko eskaera da tasaren inguruan. 35 etxebizitza familia dauz inguru, ordaintzen dabizenak tasa. Eta eskatu duguna da, horretako gauz, ez da, herritarren alde lan egiteko. Bai, ez Mikel, Bai, ba, eskatu duguna da, tasa hori, a ber, zelan dauen, a ber, ordaindu behar dan, edo ez. Aztertuko dugu, erantzuna, aztertuko dugu, baina ezin dugu zuen Ba, zein izan da zure erantzuna? Erantzuna da Kritikatzea. Ez, kritikatzea. Bai, udal gobernutik oposizioa kritikatzea. Eta horren inguruan be bai, badeko Ez, Mikel, esango gauza da. Bai. Zergatik aipatu duzu, zehatz mehatz, partzuergoarekin zenbat kontaktu izan diren legebiltzarrekin. Eta ez dixen, zenbat kontaktu izan dira, eta abar. Eta esango zu bezala, Batzordean ez da ezer informatu. Apirileko plenorako ekarriko dugu, eta landuko diogu ogasun batzordien proposamenak, remanentetik heltzen den dirutik zein inbertsio egingo diren aurten. Eta hor ikusiko dugu, bakoitzak ze borondate duen eta beste. Bale? Ze guk argi daukaguna da, partzuergoak ez badu ibili dirurik, gure ezin dugu gure horrek horretik. Bale? Gero eta bai bakizu zer egin beharko dien proiektu horrek aktualizatu. Ze bata da 2021koa, barkatu nintzen, gogoratzen deutsut, eta bestea 2022koa. Daude puska bat nintzen. Eta orduen, gure programan ipini genuen proiektu horrek aurrera ateratzea. Eta guk gure programa defenditu behar dugu. Eta 4 urteetako gure konpromisoa da herritarrekin, eta halan ipini genuen, gure programan, eta hori nik uste dut saiatu behar garela betetzen, eta ez luzetan esaten tapau eta bueno, ez, gauzak aldatu die eta ez, Ez, Mikel, inuk ez defendidu, eta horretan gabiz. Eta hain gauza fundamentala eta basikoa da saneamentua. Hiru parrokia batzorde, a ber, gordetzen dugun ez dugun gordetzen. 3 urte pasatu dira. Eh? 3 urte. Aurrera jarraitzen dago. Saneamentua ez du urte handi horrek? Bai. Bizi guzti. Eta proiektu edozein die, hor dakozuz proiektu mahai gainean. Bai. Ez da, esan duzu mahai gainean dekozuela, 2021. ba, ezagutu, no? 2021. Zenbateko aurrekontu 20. mendien, 20. Zenbateko aurrekontu dekian. Eh? Zenbat Zenbateko aurrekontu aurrekontu? Bai. Ba, esango dizut oraintxe. 527.000 euro guzti gutxi gora behera. Bai. Bai. Ontxe esango duzu zehatz mehatz. Ontxe esango duzu zehatz mehatz. Bai. Esan dago, 700.000 euro inguru, eta lanabetakoa 300 eta piko. Suma ixuz, batuketa. Bai. 500, zuk esan duzuna da 500 gehiago. Bai. Vale, ya está. Ikusi da zelan ezagutzen duzun, hobetu. Aurrera. Beste gauza bat, bai. Pastolako, Nik uste dut- pastolako nik uste dut- Osea, bueno, a ber. Nik uste dut, dekogula ardura bat, danok, zu alkate izan zara be bai, eta badakizu zer dan alkate izatea, eta kontuten hartu behar duguna da, guk eskatzen dugunean, exigentzia deitzen dugunean, eta aurrekontutan adibidez gertatu zan berdina, hainbat proposamen botatzen diez mahai gainera, eta esan zuen aurrekontutan. Zu juntetan baduzu, zu eitxe zuzen proposamen guztiak, eta likidazioen ondoren gastatu ahal dan dirue, ba, ez da emoten. Orduan, ariketa bat, egin behar dana da, lehentasuna jartzearena, eta esan, eta izen argizek eta esan, diru hau daukagu eta diru honegaz hau egin behar da. Eta hau da gure lehentasuna, bale? Zergatik bestela, jentik bai nahastu egiten dugu. Hori batetik. Bigarrenik, saneamentuarena, ez dakit zer nahi duzun, trasladatu, baina argi eta garbi, azkenengo bilera ur batzordegaz izan da, abenduan. Eta hor esan zuen eurek eta urak momentu honetan ezin dabiela jarri diru partidarik. Hortaz, lanketa horretan ibili gara, sustatzen ibili gara, hainbat bilera egin dugu, bilera guzti horrek guk eskatu dugu Zerbinaoko udaletxetik, orduan, esan nahi duzune, baina ez dana, ez esan. Hau da, ez esan aspaldi ez dugu bilerarik, hori ez da esan. Bueno, ze batzordetan informatu duzu? Eta, ba, ez dakit, baina hainbat batzordetan hitz egin dugu gai honi buruz así que ez da gai berri bat, gai desberdinetan, batzorde desberdinetan hitz egin dugu. Exactamente. Vale eta gero, esan dugun moduen, lanketa hau egin ostien, eta gure determinazioa danez, saneamentuen, inbertsio gutxien, ba, gure lehentasunetako bat, likidazioen erabilera horretan, saneamentuen izango da. Vale? Eta gero bukatzeko, tasena, aztertuko dugu egoera, eta batzordean landuko dugu, eta hori da esan ahal duguna gai horretaz. Bai, a ber, hausnarketa txiki bat, eh? Berdina nor dagoen alkate, nor dagoen gobernatzen, gu herritarren alde lan egiteko gauz. Bai? Eta hori da gure zeregina. Eta horrela jarraituko dugu. Momentu honetan oposizioan gauz, eta gauz gure lanetik Abainaren interesak ahalik eta ondoen defenditzen saiatzen. Baina inor kulpatu barik, erantzukizunetik. Eta berdina nor dagoen, Abainaren alde lan egiteko gauz. Punto. Eta zer nik ikusten doan da. Zozer ez datzunen gustetan kritikak ematen duten zuen zelan, zein da zuen erantzuna? Kritikak. Gobernatzen duzie. Ez, kritika. Ez. Abainaren alde lan egiteko gauz, eta horretan jarraituko dugu. Beste puntu bat. Astolako futbol zelaian, azkeneko astietan, hainbat lapurreta egon direla esan duzue. Eta, bueno, jakin gure dugu, aber, udaletik, aber, zer, neurri edo hartzieko pentsetan zabizien. Ze nik uste dut, inongo batzordien, ez dala informatu. Eta, bueno, ba, jentia dago nahiko larri, eta nik uste dut ez dala inon informatu. No se ha informado en ninguna comisión de que en el campo de fútbol de Astola ha habido robos y tal. ¿Qué medidas o ze neurri o zer, pentsatu duzue honen inguruen? Contestas tú o contesto yo? Yo estoy en la comisión de deportes. Es que no es verdad lo que estás diciendo. Lapurretan Yo estoy en la comisión de deportes. Pero ahora, en 15 días. Esan, esan. Lapurretan egari, baina ez un. Aurten, igez, un urte bi, eta bai horiek alde egiten, eta bai, ze neurri hartu dira, ba, danon pentsu egingo du, baina ez da, hartzen duzu zen neurriek beti gitxi, lapurretan ditu gure danak egingo da. Baina, bueno, egin dugu, Martin, kamarak dauz, bai, gure kamarek egon ziren, egin zen segimientu bat, baina oso zaila da, arakatzea. Bai, pero lo que has dicho del campo de fútbol, Mikel, joder, vamos a ver. En la Comisión de Deportes se ha hablado de que el campo de hierba artificial, el viejo, está hecho un Cristo y que hay que renovarlo y quedamos y hablamos de hablar con la Diputación a ver si los campos, la renovación de los campos tiene subvención. ¿Lo hablamos o no lo hablamos? ¿Quién es tu representante? Iñaki, no, ¿quién está en deportes? Ahí estuve yo, en esa comisión. Orduan, no digas que no se ha hablado del campo de fútbol. Has dicho que no se ha hablado de eso. De los robos, perdona. Está hablando de robos. Está hablando de los robos del campo de fútbol, no del estado del campo de fútbol artificial. Bueno, Eso ya sabemos. Igual te interpretado, igual te interpretado, barkatu. Bai, pero del campo de fútbol hemos estado hablando. Pero, a ver, yo estoy De la hablando renovación. del tema de los No, robos. él está hablando de robos, que ha habido robos. Robos. En los últimos 15 días, a mí me vienen unos cuantos padres, madres, tal. Joder, han robado móviles, han esto tal. Ahora, en los últimos 15 días, pues fíjate, pues yo voy a sacar el tema y tal, a ver si hacemos algo. Te he entendido, te he entendido mal. Pensaba que te hacías referencia a que no habíamos hablado del campo, de la renovación del campo de En esa comisión estuve yo. Vale, perfecto. Y Rafa explicó bien y ya está. Bien, otro tema. A ver, el tema de los recursos públicos, la comunicación. El tema de la comunicación. A ver, el tema de la comunicación. A ver cómo lo explico. Hace 15 días aproximadamente se sacó una nota de prensa en la que se explicaba el tema del acuerdo SR3, SR4 con el Departamento de Vivienda, ta, ta, ta. Y en esa nota de prensa se hablaba de la anterior legislatura y de una decisión de la anterior legislatura en la que estaba yo de alcalde, en la que se decía que la SR3, la parcela municipal, se había intentado vender esa parcela. Y que, por menos mal, ¿no?, que no se vendió, porque ahora, entre la SR3 y la SR4 se ha podido hacer un convenio, pues se va a hacer dentro de poco, con el Departamento de Vivienda y tal. Bueno, eso fue hace 15 días aproximadamente. La semana pasada apareciste un vídeo, Mikel, de un canal, del canal oficial del ayuntamiento, y lo mismo también, ¿no? Explicaste lo mismo y tal. Entonces, vale. En 2023 pasó algo parecido con el tema de la residencia. O sea, se utilizó un canal oficial, el canal oficial, que es del ayuntamiento y de toda la ciudadanía, recordemos, no es solo del equipo de gobierno, el canal oficial del ayuntamiento de comunicación no es el del equipo de gobierno, es del ayuntamiento y de todos los ciudadanos y de las ciudadanas. Pues en 2023 también se criticaba el gobierno del PNV con los inconvenientes, el anterior, en el que el ayuntamiento renunció al cobro de 500.000 euros en impuestos a la Diputación para que el ente foral se decantara por ubicar la residencia en Abadiño y se ha mostrado en desacuerdo con el acuerdo alcanzado durante el mandato anterior. Lo mismo. Entonces, cuando nosotros hemos estado un poco mirando, claro, los canales oficiales del ayuntamiento no pertenecen al equipo de gobierno, pertenecen a toda la ciudadanía, como he comentado. La comunicación institucional debe servir para informar con objetividad, no para confrontar políticamente. Y la comunicación institucional debe ser informativa, no propagandista. Entonces, ya se han dado varios casos en el que hemos visto que esos canales oficiales de todo el ayuntamiento, de toda la ciudadanía de Abadiño, se están utilizando para crítica de, como es el tema de la venta, la posible venta de la SR3, que al final fue una cantidad que aparecía en ingreso como en el presupuesto, pero que no, ni se inició el proceso de venta de esa parcela. Anteriormente sí que se intentó vender otro gobierno, hubo también otros convenios y tal, pero en definitiva, al grano, vemos que estáis utilizando vuestro equipo de gobierno recursos públicos del canal oficial del ayuntamiento para criticar algunas decisiones de otros gobiernos. Y eso tenemos que denunciar, ¿no? Y comentar un poquito con vosotros lo que hemos visto, porque no es la primera vez. Ya tres veces hemos contado. Ez dakit, honen inguruan zer duzuen komentatzeko edo. Bueno, beti. zure zerbitzuekin, baina hala ere, nik uste dut azkenengo hau etxebizitzaren gaian azaldu duzuna, da datu bat objektiboa dena, azken finean. Aurreko legegintzaldian, 2022ko aurrekontuetan, partzela hori aurreikusten zen, aurrekontu baten dokumentuan dago, ez da batek komentatzen duela, baizik eta dago aurrekontuak bezalako dokumentu baten, zeinetan horrek gero dakarren gastu bat egingo duzula, ingreso horrek daude, baina gero gastu bat egingo duzula, gauza serio bat, eta hor ipintzen zen, partzela hori saltzeko determinazioa zegoela, eta de hecho incluso rekaudazio bezala kontabilizatu zen partzela hori. Hortaz, horrek ekarriko luke eszenatoki honetan ez egotea, eta orduan, hor azaltzen dena da, hor erabaki aldaketa bat dagoela, eta erabaki aldaketa horrek ekartzen duela aukera hau. Hori da azaltzen dena bideo horretan, nik uste dut dela datu objektibo bat, dala, nola legegintzaldi honetan Abainoko udalak hartu duen erabaki berri bat, aurrekoarekin konparatuta, txarrago edo hobea, herritarrek esango dute, eta datu objektibo bat hau gertatu da. Baina, bueno, hala ere, zuk esaten duzuna, baloratu ahal da, aber, era honetako, azalpenak ematea egokia den edo ez, baloratu ahal da, baloratuko dugu. Zuk normaltzat ikusten duzu hori, ba, hor, ez naiz ezertan sartuko, baina 2015ean adibidez, prozesuan ipini izan, salmentan ipintzeko, terreno hori. Horren inguruan ez duzu ezer komentatzen. Ba, beste hainbat gauza bai pasatu dira lur horren inguruan, da besteen artean aipamen ez, baina horren kontra bai, claro, hori da kritika. Claro, besteak pentsau, zetan ibili zien, oin gu etorri gara eta guk bai, guk, medaila handi bat, medaila handi bat. Goratzen dotzut, danon, alkatie izan behar zaila, Danon alkatie, Eta errekurtso publikoak erabiltzen beste oposizioan dagoena kritikatzeko, hori, bueno, ba, irakurri apurtxo bat, zer esaten daben, normak eta artikuluak, baina ez da hola, Baina nik ez dut kritikatu, nik esan dudana da. Bueno, ba, ba, jarraitu. Nik esan dudana da. Ikusten dut, bai, beste horien batzuk, etorri da, bai, hori, gauza hori, ba, ingo dut, sabes, bueltaka eta bueltaka, buelta, bai, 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 es que es peor con casi todo, ¿verdad? Y sigues, la última palabra que siempre tienes que decir tú, esto, tal, vale, bien. Por cierto, con la Jarraitu, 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 jarraitu. No fuera coña. Ya está, bueno, oin, Sarak nahi beste gauza batzuk. Pare bat gauza, ez naz liatu behar hainbeste. Ze igual, a ber, frontoie. Esan doztie, ebixelanien, eta ongi edo ihesinien eskolatik frontoie hola gelditzen da. Eta oso arriskutsua dela. Osea, No llega el sonido. No llega el sonido. Dale paso. Igual papel. Esan doztie, ebixelanien frontoia urez betetzen dala eta ongi edo ihesenien ba ez dut egoten dala. Orduan, ba, bueno, kontutan izeteko. Gero bestalde be bai, Muntxaratxen azken aspaldixen argi barik edo argi nahikorik gabe egoten da, eta ez dakit zoze pasatu da, edo, bueno, komentatuko duzu, ez dakit, beste batzar batien. Eta gero azkenik, beste egunien Edunekin egon ginen komentatzen, eta uste dut interesantea izango litzatekeela guretzat behintzat, mankomunitateari eskatzie horrelako txosten bat gure udalerrian berrinbertitutako inbertsio lanen eta zerbitzuen inguruan. Jakiteko guk, ematen dugunaren arabera, reinbertitzen denaren, bueno, proportzionaltasuna dagoen edo azterketa bat egiteko. Hori bakarrik. Eskerrik asko. Bai, bueno, beraz gauzak, frontoiarena egia da, arazo dauz, itoginekin, badago aurrekontu bat, laugarren eta zazpigarren koadro artean dago arazo hori, dago, aurrekontu bat, ba, konkretuki bakarrik, lamina horrekin, aldatzeko eta listo, baina aldi berean be bai, konturatu behar gara, ba, bueno, ba, badauzela urte batzuk, teilatu horrek, parte horrek bereziki, eta beste non ez beste leku batzuetan arazo egon diela, orduan, bueno, ba, hor egin dena izan da, eskatu, aurrekontuek, ba, transparentia hau dan parte hori, kontrakantzen dauden, parte hori, ba, rebotetik, frontixe arte konpontzeko, horrek ze kostu edukiko leuen, ba, Barruetako udaletxeen aber merezi dauen, segun eta zenbat diru dan eta ze plazo eta beharko zan, pues aber merezi dauen konpontzi edo aldatzi plantxa horrek edo bakarrik hori. Baina bai da egixe, ba, azkenengo astietan eurixe dauenien, ba, etein behar izan diela obrak eta abar, eta bueno, hori soluzioa egin dala. Gero, Muntxartxeko argitegiarena, jaso izan dugu abizuek, ba, epoka desberdinetan argizia joan izan dala. Eta gero aparte ere bai, batez be Dorretxen inguru horretan eta, Eta argitegia gitxi dagoela, bai. Hemen, bueno, hau, batzordean aipatu da, bueno, ba, argitegia berrizteko prozesu honetan eta, dauzen diru laguntzak eta guztia kontutan hartut eta, periodo de retorno eta guzti hori, bueno, hainbat faktore kontutan hartute, ba, esan daigun, badauela determinazio eta egongo azkar izea, Batrain batirako lejena eta, Murtzatzeko kaminopea inguruko, kuadro armatuak aldatzeko, horrek barne biltzen dau Dorretxen inguru hori ere bai, eta, claro, asuntua da, ba, farola horrek edo diela, nahi, osea, merkauen ja estokien ez dauze, era horretako luminariak. Orduan, egin izen dana da, egon da asimetria bat, igual, poste batzuk hau ginen argi guztiz ondo, beste batzuk danak amatautu eta abar, eta behintzat epe laburrera, egin izen dana da, ba, behintzat, uniformizau eta argixe egotien, ez da ez egotie, ba, ehuneko ehun, baina behintzat uniformizetan hobeto, parte guztiek argixe eduki daizkien, baina, bueno, ba, berez, espero daigun datozen hilabeteetan ja parte hori argitegia berriz hori, ba, ondo egotia. Ba, bueno, apur bat hori da eskaini dagoena. Eta mankomunitateena, ba, hori, ba, ondo dago jarriteagatik, gero gogoratu dago dauzela estatuto batzuk eta hor, azkenean, bueno, dauzela, kalkuletan dela herri bakoitzak aportatu behar.